zuretzat ilargia lapurtuko nuke gauero 8 datu hauek emateko. Ilargia, lurraren satelite natural bakarra da, 384.000 kilometrora dago bataz beste. Urtero, 3,82 cm urruntzen da lurretik. Uste dugu Marteren tamainako planeta batek lurrarekin egindako talkaren ondorioz sortu zela. Eguzki sistemako bigarren sateliterik dentsoena da Jupiterreko Ioren ondoren. Ilargian, errotazio eta translazio denborak berdinak direnez, beti aurpegi berdina ikusten dugu. Ilargiak eragin handia du lurraren gainean, bereziki itsasoaren gainean, itsasaldien arduraduna da. Ilargiaren itsasoak laba zelai handiak dira. 1960ko hamarkadan iritsi zen gizakia ilargira. 2020ko hamarkada honen amaieran baseak ezartzeko planak daude.